Bermeoko Madalen jaietan tradizioa eta festa batuko dira aurten ere uztailaren 21 eta 22an. Idurre bidegurenek Bermeoko alkateak azaldu duenez, izaro protagonista duen jai honetan, herrikoak zein kanpotik datozenak tradizioarekin eta festarekin disfrutatzeko aukera izango dute. Bermeoko alkateak adierazi duenez, aurten ere uztailaren 22an Bermeoko udalak antzinatik egin ohi duenez, izaro uhartearen ipar ekialderantz dauden mugak adieraziko ditu. Horretarako, betiko moduan, alkateak teia botako du honakoa esanez. Honaino, heltzen dira Bermeoko itsuginak. Bai, aurten, berezitasun betako eta da teilie. Teilie bermiotar batek, Juanjo berezi hartuak, margotutako teilie da. Bera, jubileta dagoen pertsona bata, bermiotar bat, eta, teiek pintzeten eta, horraz izan, eta, gogoratu zan Madalen egunien teilie botaten dana, eta politxongo leki dala, izaro margotu, eta teilie jaurtitzen dana, esatie berak margotutako teila bat. Hau eskaintza hau induzkun, eta eskuzabalik, holako jenti okitzi herrizen, beran kreatibidade guztizegaz eta beran borondate guztizegaz guri eskaintzeko lujo bata, eta beraz eskerrak emon Juanjori, eta Juanjo bertan egunin geugaz eukiko dugu bebai, eta horri berezitasun hori eukiko dagoela bebai egunek, ezta? Lantzien olako kreatibo batek urteten dozku, eta bolako tradizioko zei bateri toke kontemporanikoa emoten zo, eta mendako. Bermeoko udalak 8. urtez Madalen egunean herritarrak eurekin itsasontzian izarora eta elantxobera joateko plazak zozkatu ditu herritarren artean. Era berean, egun horretan Mundaka eta Elantxobeko ordezkariak eta erakunde ezberdinetako ordezkariak gonbidatu ditu udalak festa hau elkarrekin ospatzeko. Goizean kalejira egongo da Kankinkabara txistu taldearekin. 12:10 gutxi hauetan udal batxa Goiko plazan batuko da eta alkate soinua entzun ostean porturan txabiatuko da Kankinkabara txistu taldearekin kalejiran. Txistulariek Madalen sortxikoa joko dute. Udalbatzak itsasontzietaraino ibilaldia egingo du honako tokietatik. Etxebarria eta Kresentzi, San Migueleko eskilarak, Lamera eta Portuzarra. 12:00 itsasjaia hasiko da. Ontziratxe eta lehorreratzea izotz fabrikaren parean izango da. Ondoren Bermeoko udalak herriko banderaren eta ikurrinaren jasoera egingo du izaro uhartean eta alkateak ohikoa den legez teila jaurtiko du Bermeoren mugak berretziz. Eguerdiko ordu bat aterdiak inguru elantxobera helduko da eta aurrezkoa egingo da herriko plazan alkartasuna dantza taldearen eskutik. 6:00 elantxobetik irtengo da Mundakara joateko eta arratsaldeko 7:00 inguru helduko dira Bermeora. Portutik udalbatza txistulariak lehenengo eta ondoren bermiotarrak fanfarreak lagunduta Goiko plazaraino abiatuko da. Bermeoko bandera eta ikurrina altxatu eta gero aurrezkuak eta zabaletakoak egingo dira. Ondoren bermiotarrak fanfarrearekin beherakada San Migueleko eskailerataraino. Uztailaren 21ean Madalen egunaren bezperan ere hainbat izango dira Bastar kaleko jaiak ospatzeko antolatuko diren ekintzak. 10 erdiztako bueltan asko daia umientzako jaizek, asko da armoso eder bategaz, txokolatada bategaz, eta gero atzetik egongo die txokolati izan da gero txotxongillo batzuk, eltenderete taldekuek, honepe, hausua simplik eta dauen talde bata, eta gero eltendereten txotxongilun hori ekitaltzea maitzute gero, egongo die upin kontalarizek, umiek han entretenite okitzeko. Hori izango da, 11 erdiztako bueltan edo 12 bueltan. Gero, ordu bat eta erdiztatik 4 erdiztara hor egongo da DJ bat. Musiki mitzen, jaize esatilez arratsaldekua zapurtzu bete enpalmateko. Eta gero ja arratsaldien asko gara kalejirek itzen dauien taldiek esate baterako Kankinkabara txistulari taldiek beti beran kalejire barruen hor 6 erdiztako sasoien horre ingo dau beran paradatzu bet, beran
ekitalditzu bet, jenti ezantzan itzeko, zabaletakuek eta euskal dantzak eta bar, eta gero, horrek emongo txoie lekue, gero bermiotarrak fanfarrezeri. Bermiotarrak fanfarrezek aurten 40 urte itzentzu zela eta gure esan dau, kale jiri egin barik, bertan eitzie ekitaldi bet, dantzaldi bet antolatutie. Orduen esango da, banda musikien dantzaldi tipiko bat, jente asko eskertuko dauena, aspaldiko partez, aspaldizon Santa Eufemia egunetik aparte gitzitzen itzen da olakorik, orduen horiokingu. Bebai pasako die handik, kanta lorueko taldie, eure kalerikal eta ibilko die, horrepe joko dauie bastarre, daingo dauie euren animazinu, euren kantakaz da euren musikekaz. Gero, gauko bedatzietako bueltan, ongo da, zerbat, Kubatik datozkune pareja bat jade. Honek, itzen dauie, kanta, musikie, jantzan, beste gauze berezi bet. Txistularize, fanfarrize, kantaten emeko kantak, orain kubanuek datozkuze jantzan eta kantaten eta musik ezoten, eta gero gaueko 10:00-tarako pasaten gara rocktaldietara. Orduen, variedadie behitu goizeko 10:00-tarik, aiega gara gaueko 10:00-tara, eta lautalde egongo diez, laue rocktalde, garrafoie, mamuska, rukula eta urgatz, horrek egongo di, goizalderartien euren ezeregaz. Orduen, ize, egun oso zue egongo da, bastarren zehozer. Bardintze senyor duten guzen bastarrera, zehozer egongo da animazio musikie eta bar. Eta, gero, hau gogoratu betikulez urtero itzen dauilez, aitz nagusizek antolatute, auzoku entzako baskarizebe egongo dala aurten, kafe antzokizen. Orduen, gure dauinak apunte, hemen botiken, lesamizen botiken, emon bide izena, horra baskari horretara zuteko. Bestalde, guztion segurtasuna bermatze aldera, Bermeoko udalak Madalen egunean, ustailaren 22an itsasjaian parte hartuko duten itsasontziei indarrean dagoen araudiak jasotzen dituen segurtasun neurriak betetzeko eskatu die. Bermeoko udalak gogoratu duenez, araudiak honako neurriak jasotzen ditu. Itsasjaian ezin izango dute parte hartu 4 metroko luzera baino gutxiago duten itsasontziek, belaz nabigatzen ari diren itsasontziek, arraunez mugitzen diren itsasontzi edo tresnek, ezta ere beste era bateko ur gaineko tresnek. Horrez gain, itsasontzietako aforoa errespetatu behar dela adierazi dute. Era berean, Izaro inguruan, alkateak teia botatzen duen momentuan, itsasontziei euren arteko distantziak errespetatzeko eskatu die.